Udabizi, Gipuzkoako aisialdi eskaintza biltzen duen datu basea da. Gipuzkoa.eus/gazteria webgunean sartuz edo interneteko bilatzailean zuzenean Udabizi hitza sartuz iritsiko zara bertara. Uda honetan aurretan erabentzako astialdi eskaintzarako zerbait antolatu baduzu, igo ezazu informazioa Udabiziko webgunean dagoen formularioan. Aurreko urteren batean datuak bete badituzu, gogoratu ez dituzula zertan berriro bete. Bilatu zure udal edo elkartearen izena eta datuak kargatuko dira. Datu horietan aldaketarik badago, honako emailera bidali mezu bat aldaketak zein diren azalduz. Gipuzkoangazte@gipuzkoa.eus. Laster izango duzu informazioa guztia argitaratuta.